Jarraian, feedbackak emateko garaian sortu diren baliabide digitalak aurkeztuko zaizkizue. Eta hauek zergatikan hautatuak izan diren ere. Horretarako, pantalla zuekin partekatuko dut. Emateko garaian, gure SharePointean elkarbanatuta irakasle ditugun karpeten artean, feedbackaren karpeta agertzen da. Bertan, ikus daiteken bezala, taldeko feedbacka zein banakako feedbackak agertuko dira, ikasle bakoitzari zuzenurikoak. Kasu honetan, taldekako feedbacka Word dokumentu bat da, non erronkan zehar ikasleak ondo egin dituenak eta hobetzeko dituenak jasoko dira. Kasu honetan, taldeak ekoitako txostenaren inguruan egiten da erreferentzia nagusia, bere puntu ezberdinak aipatuz eta ondo dagoela azpimarratuz zein hobetu beharreko alderdiei dagokiela. Gero, baita ere, banakako feedback txiki bat ere gordetzen da hemen bakoitzak egindako ekarpenen arabera. Honetaz gain, banakako feedbackak ere baditugu. Non, ikaslearekin banaka bere konpetentzia teknikoak eta zeharkakoak aipatzen dira. Hemen jasotzen dira ondo egitakoak zein hobetu beharreko alderdiak. Zergatik erabiltzen diren metodologia hau? Azken finean, Word dokumentu simple batean irakasle guztiek elkarbanatuta dugun karpetan izaki denok gure ekarpenak egin ditzakegulako eta bakoitzak bere alderdiak adieraz ditzakeelako. Behin feedback eguna eta ordua adostutakoan, edozein irakaslek eman diezaioke feedback hori ikasleari. Orokorrean saiatzen gara 2 irakasle izaten edo 3 ordua eta egunaren arabera eta tratatu beharreko gai zerrenda eta hauen konplexutasunaren arabera irakasle talde osoak hartu behar du parte. Tutoreak edo modulo horretan edo erronka horretan erreferentzia izan den moduluko irakasleak. Hori erronka-zarronka aldatzen joango litzateke.